Moodle txoko bat sortzen dugunean, egiten duguna da, aurretik prest dugun eredu bat klonatu edo kopiatu. Ikusiko dugu nola egin hori, bi modu daude, biak ikusiko ditugu bideo honetan. Lehenengoarekin hasteko, gunearen kudeaketara joango gara, ikastaroak kudeatzeko aukerak zabalduko ditugu eta bertan berreskuratu ikastaroa aukeratuko dugu. Ongi, orain gure ordenagailura joan behar dugu, ea non daukagun fitxategi hori. Kasu honetan .mbz bukatzen den fitxategi bat izango da eta guk gordeta ukiko dugu, nunbait guk errez topatzeko modun, bai? Harakatu, hementxe dago, eredua ona .mbz, bai, ikusten da, eta orduan, ireki sakatuta, igo fitxategi hau, eta fitxategia, bai, nolabait eredu hori igoko dugu Moodlea. Berreskuratzeko agindu emango diogu, eta jarraitu. Bueno, orain erabaki behar dugu, zein ikasgutan sortu behar dugun txoko hori. Berez, kasu honetan, zerrenan agertzen dira gune hortako ikasgu guztiak, baina gerta daiteke ez agertzea. Bakarrik agertzen direlako sortzintzako lekua dago hemen, eta berez, 20 ikasgu daude gune horretan, ezta? Orduan egin behar dena da, bilatu. Bilatu, hor agertuko zaizue, aukeratu ingo dugu, eta jarraitu. Esan dioguna da, nahi dugu, eredu hau ikasgu honetan nolabait sortzea. Hemen bi erabaki hartu behar ditugu, alde batetik desmarkatu behar dugu lehenengo hau, ez ditugu matrikulatutako erabiltzaileak sortu, nahi? Baina bai, nahi dugu, matrikulazio metodoak barnean edukitzea, horregatik, bai beti aukeratuko dugu bigarren honetan, bai? Matrikulatutako erabiltzaileak ez, matrikulazio metodoak bai beti. Hurrengoa, hemen izena jarriko diogu. Komeni da, hasieran behintzat izena bizena jartzea, gertatu daiteke txoko asko egotea, eta irakasleak errez topatu behar du zein den bere txokoa, bai? Gero berak eukiko du aukera aldatzeko eta jartzeko nahi duena. Baina referentzia bezala eta guretzat ere, kudeatzaileentzat inportanta da errez jakitea, bai? Nun kokatu behar duen irakasle bakoitza. Orduan, venga, izen laburra berriz, kasu honetan lautada denez, eta bertako laugarren ikastora da, hori ere kudeatzailea jakingo du, bai? Bai? Eta jazta, hementxe dago, Aitor Mendizabalen txokoa, lautadakoa ekan dago, eta, bai, hementxe dago. Ados? Bueno. Bada beste modu bat, txokoak sortzeko edo ikastaroak berreskuratzeko, eta horrela eginda, pauso bat edo saltatuko genuke. Baina, pixka bat ezberdina da, esan dizut, bata ala bestea erabili dezakezue zuen interesen edo beharren arabera. Kasu honetan, gunearen kudeaketara joan behar dugu gunearen hasierara, bertan agertuko zaizkigu dauden kategoria guztiak eta ikastaro ereduak kategorian, eredua klikatuko dugu, eta orain ikastaroaren ezarpenetara joango gara, eskubitara dagoen gurpiltxo horretara, eta bertan berreskuratu sakatuko dugu. Eta ez dugu igo behar paketea, lehen igo dugun paketea, hementxe dago. Orduan, zuzenean, berreskuratu sakatuko dugu. Hau ere, lautadako aekakoa da. Hemen, erabiltzaileak ez, baina matrikulazioak bai. Eta hemen. Josu Martinezen txokoa da hau, eta hau, lautada, 0,0,0,2. Hurrengoa. Berreskuratu. Eta kitxo. Jazta. Ikusten duzua, lautadakoa ekan gaude, eta hau da 0,0,2 ikastaroa.